Aitzurra eskuetan dutela kardu gorria baratzetik nola ateratzen den erakutsi digute koreian, Nafarroako herriberan. Kolazada, vamos. Lurra apurtuko dugu aitzurrarekin. Bez? <coughs> ya ja lo tenemos, desechamos. Beharrez diren ostoak kenduko <coughs> ditugu lurrarekin kontaktuan egon denez ez du balio. Barazki ikaragarriak dira metro terdiraino iritsi daitezke. Como altura, así, altura metro y... I baina behin garbituta beharrez diren ostoak enduta onelako itxura hartzen dute. Kardu gorria eguberrietan, etxe askotan oiko janaria izaten da, batipat Nafarroan. Enzaladan, Largas, iztetxas, luze eta estue du gero, uretan pasa. Zein egosita jan daiteke. Zukaldariek alere, nahiago izaten dute erreta ipini. Freir o etxarri azeite. Jatekorik izango da egunotan koreian, kardu gorriaren jardunaldiak baitituztean. Egunotan koreian, Nafarroko herriberan, karduaren inguruko jardunaldiak ari dira ospatzen. Aurten zazpigarren edizioa, eta ikusten duzue baratzeak ortuak ze ikusgarriak dauden. Gaur amaitzen dira jardunaldi hauek.